maitaleak zarete. Erika, Unaik esan dizu, hau izango dela elkar ikusiko duzuen azken eguna. Konpromisurik eza, hori da problema, naizta maite minduta daukazun barrena, iesari begira jarri duzu desena, azken gaua omen data hartu dut pena, azkena bada izan dadila onena, azkena bada izan dadila onena. Neri pasa zitzaidan burua galtzea, eta ibilia naiz txoroen antzea. Erika gauzako ondo oida kontatzea, gaur egin behar deguna usatu trantzea. Ondo hasitakoa, ondo bukatzea. Ondo hasitakoa, ondo bukatzea. Bide goxoa genun, aukeratuta guk, norantza aldatzea, hautatu duzuzuk, baina pasa ditugu une eder batzuk, emaidazu musu bat nere musuen truk, ta irripar batekin oroituko zaitut, ta irripar batekin oroituko zaitut. Olakotan jartzen naiz belaka xamarra, ulertzen zaila da ta ez zaite asarra. Nere itzaltzen baiti joa nere barruarra, naizta amodioak ez galdu indarra. Aspaldi sentitzen dut aldatu beharra, aspaldi sentitzen dut aldatu beharra. Babilatu ezazu, barruko babilatu ezazu, barruko pakea, erdi gris badaukazu zure aldartea. Nik gaur ez dizut joko hemen jotakea, gerora bueltatzea ez denez kaltea, ederki dakizu non dagoen atea, ederki dakizu non dagoen atea.
galtzen degun, modu zarrenean, igual bueltatuko naiz 10. Baina ezin da saegi modu errenean, naizta orain nagoen ere txarrenean, beti toki bat dezu nere barrenean, beti toki bat dezu nere barrenean.